Bueno, jarraitzen dugu ariketa honekin, esaten dugu beatalan. Zein da blokearen abiadura justo malgukiarekin aurka talka egin aurretik. Hau da, gure masa lehenengo zenalde hau pasatzen duenean, energia kontserbatzen ez den honetan, gero energia kontserbatzen den honetan, baina abiadura galtzen duen horretan, justo C puntuan, ze hemen eta justo malgukiarekin talka egin aurretik horrez da zer aldatzen, hemen izango duen abiadura. Gu badakigu, aurreko A atalean lortu dugulako, hasierako abiadura, A puntuan izango duen abiadura izango dela 2 aldiz errokaratu nu GL. Orduan, egin barko duguna da, eta energiak kontserbatzen eta ez kontserbatzen agertzen diren hauetan, hau da nire ustez metodorik egokiena joatea, tarte bakoitzean ikusten gertatzen dena. Beraz, orain gaude lehenengo tartean, A eta B puntuen bitartean. Eta hemen badakigu energia mekanikoa A puntuan eta B puntuan ez dela berdin izango. Zergaitik marruskadura dagoelako. Zein da kasu honetan erabili bar dugun formula? Energia mekanikoaren aldaketa izango da indarrez kontserbakorrak egindako lana. Hau aurreko egiten ikusi dugu, egiten dugula bukarako energia mekanikoaken hasierakoa, kasu honetan bukarakoa da B eta hasierakoa, eta ateratzen zaigu minus marruskadura indarra bider L. Gogoratu marruskadura indarraren adierazpena dela nu bider N, baina N denez pisoaren berdina, nu mg. Ez baduzu ulertzen ikusi aurreko bidea. Vale, hemen ikusi nahi dudana da A eta B puntuetan nola altuera 0 den eta nola ez dauden malgukirik, kasu honetan, energia potentziala gravitatorio eta elastikoa bai A eta B puntuetan 0 izango dira. Beraz, ez ditugu kontuan hartu behar. Beraz, hemen agertzen den energia mekanikoa B puntuan, energia mekanikoa A puntuan izango da energia sinetikoa B puntuan, zergaitik energia mekanikoa B puntuan eta energia sinetikoa berdinak dira beste guztiak 0 dilako, ken energia sinetikoa A puntuan arrazoi berdinagatik. Eta hau izango da minus nu mgl. Vale, gu azten gara jakiten zein den hemen daukaguna abiadura, eta lortu nahi duguna da jakitea zein da hemen daukaguna abiadura, eta gero ikusiko dugu zer gertatzen den urrengo tartean. Beraz, A agertzen den, VA agertzen den honetan badakigu zein den adierazpena, eta lortu behar duguna da VB. Konturatzen bazarete, masa guztiak kendu alditugu, bai, guztia daukatelako, eta ingo duguna da VB askatu. Bueno, eta egiten duguna da masa kendu eta gero hau bezalako zerbait lortzen dugu, VA agertzen den lekuan jarri dezakegu V0, bat zati bi hau bestaldera pasatzen dugunean bider bi egiten dugu guztia, minus bi eta kasu honetan bat zati bi kendu egiten da, eta, bueno, jartzen dugu, berrantolatzen dugu, VB karratura izango da, V0 karratura, minus bi GL. Kalkulatu dezakegu VB, baina gero ikusiko duzuenez, erabiltzen duguna ez da VB, baizik eta VB karratu. Beraz, momentu zerrela usten dugu. Gauzatxo baten batek pentsa esaken, eta zergaitik ez dugu hemen V0 honetan jartzen hau eta egiten dugu. Bale, A atalean galdetu digute ea zein zen abiadura minimoa berriz ere ona heltzeko. B atale honetan esaten digute ea izango zen den blokearen abiadura puntu honetan. Ez digute esaten hasierako abiadura hori lortu duguna berriz ere erabili bar dugunik. Ez digu esaten ez da ere modu orokorrean. Beraz, egingo duguna da modu orokorrean egingo dugu, eta beraz, ez dugu hau erabiliko. Utziko dugu V0 bezala, bai? Eta horrela, V0-ren lekuan hau jartzen dugunean, ikusiko genuke zein izango zen gure blokeak izango luken abiadura, hasierako abiadura minimo horrekin, bale? Baina egingo duguna da V0 bezala utzi, eta listo. Hau A atalekoa, ez dugu kontuan hartuko, beraz, borratu egiten dugu. Bale, lortu dugu ja zein den abiadura, hasi gara metik, hasi gara A puntutik, V0-rekin, lortu dugu ja B puntuan daukagun abiadura, orain tokatzen zaigu C puntuan. Orain begiratu behar dugu gertatzen den BC tarte horretan. Nola ez dagoen ez marruskadurarik, energia mekanikoa kontserbatu egiten da. Energia mekanikoa B puntuan, izango da, C puntuan daukagun energia mekaniko berdina. Energia mekanikoa, abiadura ez. Vale, energia mekanikoa B puntuan izango da sinetikoa, agi potentziala gravitatoria, agi potentziala elastikoa. Nola ez dagoen malgukirik, eta printzipioz guzti ez duzu idatzi behar, baina ni jartzen dizuet, zuek ez ikusteko derrepentea gauzak zergaitik agertzen diren eta zergaitik desagertzen diren. Hauek agertzen ez direnean da, zuzenean malgukiak agertzen ez direlako, ez dauka logikarik guztiak idaztea, baina nik egiten dut hau zuek ikusteko nondik datozen gauzak. Gero, energia potentziala B puntuan, nola H berdin 0 den, hau 0 izango da baita ere, baina kasu honetan energia potentzial gravitatoria C puntuan ez da 0 izango, zergaitik, ja, altuera bat daukagulako. Eta goratu horrelakoetan, mg eta daukagun altuera kasu honetan izango dela H, eta hemen jarri behar duguna da energia sinetikoa, mv
B karratura, eta hemen bat zati bi M, V, C karratura. Eta gogoratu, gure helburua dela jakitea zein den abiadura C puntuan, beraz lortu behar duguna da VC. Honela jazterakoan, nola VC askatu nahi dugun, hau beste aldera eramaten dugu, hau bezalako zerbait daukagu, orain M guztiak kanpora doaz, eta hemen VB dagoen lekuan, ikusten duzunez VB karratu agertzen zaigu, sartuko dugu hau. Sartzerakoan hau garatzen zaigu, hau bider hau ematen dugu, eta hau bider hau biak kanpora doaz, horrelako zerbait. Orduan daukagu bat zati bi VC karratu honen berdina dela. Vale, hemen egin duguna da, bat zati bi bestetera pasatzerakoan zati guztiak bider bi, hemen atera dugu bi hauen artean faktore komuna minus bi G ateratzerakoan hau eta hau positibo geratzen dira, nuele gehiatze, eta gero karratua erro karratu bihurtu dugu. Beraz, C puntuan izango dugun abiadura, lortu berri dugu, eta da V0 karratuken minus bi GL. Fijatzen bazarete, hasiera batean daukagu V0, beta artean daukagu V0 karratuken hemen agertzen dena. Vale, horrek esan nahi du, tarte honetan abiadura hau galdu dugula. Eta VC kalkulatzerakoan ikusten dugu. V0 karratuken minus bi GL, nuele da hemen agertzen dena, hau da, lehenengo tartean galdutakoa, eta bi G biderratxe izango da tarte honetan galdutakoa. Lehenengo tartean galdutakoa dago erlazionatuta marruskadurarekin, bigarrena altuera aldaketarekin. Eta azkenik galdetzen digute ea zein den malgukiaren deformazio lineal maksimoa. Gogoratu deformazio lineala izango da ea bere luzera naturaletik zenbat aldatzen den edo handira edo txikira. Kutxa C puntuan abiadura honekin doa, talka egiten du malgukiarekin, malgukia txikituko da, eta kutxa abiadura galtzen joango da, energia zinetikoa galtzen. Helduko da momentu batean zinetan kutxa gure masa geldirik geratzen den. Momentu horretan, malgukiak izango du bere deformazio lineal maksimoa. Beraz, begiratuko dugu gure kutxak 0 abiadura duenean, ea zenbateko deformazio lineala egongo den malgukian. Bueno, heltzen gara egoera honetara. C eta D puntuen artean energia mekanikoa kontserbatu egiten da. C puntuan daukagun energia zinetikoa, badakigu izango da, bat zati bi M VC karratura. Eta VC-ren balioa badaukagu. Zein izango da gure gorputzak C puntuan izango duen energia potentzial gravitatorioa? Izango da MGH, izango du MGH, baina fijatzen bazarete, D puntuan energia potentzial gravitatorio berdin izango da, MGH, zergatik gainazal horizontal baten dago delako. Beraz, nahiz eta izan 0, tatxatu alditugu. Zein izango da gure gorputzak D puntuan izango duen energia zinetikoa? 0. Ari gara kalkulatzen justo gure masa geldirik geratzen denean. Beraz, hau izango da 0. Eta aldiz, hemen bai egongo da bat zati bi K isa karratu. Non isa izango den gure malgukiaren deformazio lineala edo elongazioa. Beraz, honela geratuko zaigu. C atalean bakarri daukagu energia zinetikoa, ze energia potentziala bestearen berdina da, eta D atalean bakarri daukagu energia potentziala elastikoa, berdina energia potentziala bestearen berdina delako. Beraz, hemendik askatu behar dugu isa, eta VC-ren lekuan hau jarri beharko dugu. Beraz, bat zati bi eta bat zati bi kanpora doaz, MVC karratu da K isa karratu bakantzen dugu, beraz K zatitzen doa, eta VC karratu agertzen den lekuan jartzen dugu VC, eta karratura egiterakoan erro karratuak entzen diogu. Vale, eta hau da isa karratu, baina lortu nahi dugunez isa da, honen erro guztia. Beraz, hau izango da, malgukiak izango duen deformazio maksimoa.